Gabon guztioi, Aitor Estebanek Arnaldo Otegiri erantzun dio. Estebanek adierazi du EAJak beti erakutsi duela ausardia Euskal Autonomia Erkidegoa nazio gisa aitortzeko. Gizarte segurantza mailaka eskualdatzea negoziatzen ari da Jaurlaritza. Datorren astean Espainiako Gobernua eta Jaurlaritzak hainbat bilera tekniko egingo dituzte Madrilen horretara dauden ministerioekin. Bridgestoneko beharginek atzo kameren aurrean jakinarazi zuten greba egiteko asmoa eta gaur jakinarazi dute data. Apirilaren 7 hasiko da greba kaleratzen aurka. Lan gatazkak bere horretan dirau Bilabesetan. Bilabesetako langileek Iruñerriko mankomunitateari eskatu diote esku har dezala lan itunaren negoziazioaren korapiloa eskaltzeko. Ana Oio, Nafarroako bigarren presidente orde eta Memoria eta Bizikidetza Kanpoekintza eta Euskara Kontseilaria elkarrizketatu dugu Hamaikako aktualitate solasaldian Nafarroako jauregian lotu gara berarekin. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan beste behin ere Iruñan gaude, Bilboko Hamaikako platotik irten gara eta Nafarroako jauregira etorri gara Ana Oio bigarren presidente orde eta Memoria eta Bizikidetza Kanpoekintza eta Euskara Kontseilariarekin hitz egitera. Arratsaldeon eta mila esker elkarrizketa gonbidapena onartzeagatik. Eskerrik asko zuei. Hasteko, motivazio politikoko biktimen aitortza proiektua jorratzen hasiko dugu elkarrizketa, zein kontestutan sortzen da plan hau? Bueno, giza eskubideen kontestua sortzen da, halako politika publikoak. Ni neuk 2015 eta Nafarroko gobernu osoa giza eskubideen alde konprometituta gaude, Eta, kontestu hori lan egiten dugu biktima guztiak, kontestu biktimologiko desberdinetan, biktima terrorismoen biktimarekin, memoriaren biktimarekin, errepresio frankistaren biktimarekin, baita ere biktima motivazio politikoko biktimarekin, Azkenean, lege bat dagoela, parlamentuan onartu zuen lege bat, asko kostatu zen lege hori, baina azkenean lortu genuen, gero gorapen konstituzioaren tribunala murriztu zuen legea, baina orain legea daukagu eta testu inguru horretan kokatzen da hori halako politika publikoak. Aipatu duzu Nafarroko Parlamentuak onartutako legea, baina proiektua horren inguruan soilik egituratu da edo biktimen elkarte eta familia kontutan hartu dira plangintza hau garatzerako garaian? Prozedimentua legean agertzen da, baina egia da gu beti lantzen dugu ez bakarrik parlamentoekin edo beste erakundeekin, baizik eta biktima eta biktimen erakundeekin ere, elkartearekin batez ere. Gu egiari zorrekin adibidez, lan egiten gara, San Fermin 78ko elkarteekin eta beste elkarteen batzuekin beti lan egiten dugu elkarrez, azkenean Nafar gobernuak bera bakarrik ezin da, halako politikak egitea, Baina gero egia da, hori gu gobernuen barruan, badugula errekonomizimendu eta erreparazioen batzorde bat, hor aurkeztu behar da, eskaintza, eta gero batzordea onartu ondoren Nafar gobernua bera onartzen dugu, biktima horiek, eta ni gero topaketa pribatua egoten naiz beti bai biktimaekin, bai haien familia eta haien elkarteekin. 2024ko apirilean aitortu zituen Nafarroko gobernuak bere lehenengo 12 biktima, ordutik hona arte zenbat pertsona aitortu dituzue? Orain arte gutxi gora bera 50 pertsona onartu dugu, baina jarraitzen dugu lanean, beste espedientea ja hor daude, irekita aurkeztu duten beste espedienteak eta batzordea, errekonozimendu eta erreparazioen batzordea jarraitzen du lanean. Eta zein da biktima hauen profila hau da, zenbat gizon eta emakume, zen indar motaren biktimak izan diren pixka bat jendeak kokatzearen profilean? Tipologia eta testu inguru desberdinetik, ateratzen da. Azken txostenaren arabera,
onartutako kasuen tipologia hainbat egoera biltzen ditu. Adibidez, 6 personak heriotza eragin zuten, eta beste hau zauritutako tortura, tratu txarra jasan zuten personak dira, ez? Hor ere, badira kalte fisikoak eta materialak jasan zituzten beste egoera batzuetan, adibidez, istiluen aurkako materiala, zu arma eta bestelako indarkeria erabiltzeagatik ere, badira biktima. Gero, gehienak gizonak dira, 93%, gutxi gora bera, gizonak dira eta bestean emakumeak, eta espektro sozial eta politiko ezberdinetik, ez? Badugula kasu batzuk, 76%, 70 eta 70 hamarkada, 70 eta 70 hamarkadaren barruan daude, ez? Hor, diktaduraren edo post-frankismoaren borroka, ez? Borrokaren biktima dira, ez? Gero beste batzuk, beste hamarkadakoa, eta gero badugula, persona asko, ja azken garaietik, ez? 2000 urtetik gora, aurrera, biktima badugula ere. Hau da, komentatzen dezuna, bete beharra dituzten kondizioak biktima bezala izateko, ez da? Demostratu beharra daukate, osasunaren aldetik kalteak jasan zituztela ere biktima bezala aitortuak izateko. Hori da, lehen esan duzen dana, hori biktima giza eskubideak urratu zaizkien personak dira, ez? Eta taldean edo modu, alde batetik funtzionario publikoena, poliziana edo guardia zibilena, edo beste funtzionario publikoen edo, ultraizkundarren taldearena ere, ez? Hor sartzen da, bi testu inguru hori. Eta gero, kalte fisiko, psikiko eragin behar zaiela, ez? Eta, hor bai dago salbuespen bat, da, biktima egiteko arma edo lehergailuak manipulatzearen ondorioz hildakoak hor ezin da sartu instantea. Hor salbuespena edo balida. Banakako aitortzak egin dituzue, baina adibidez egin izan dituzue baita ere aitortza eta erreparazio ekitaldiak azkena pasaden otsailaren 13an ospatu zenuten baluarten, konta izaguzu nola joan zen ekitaldia. Ni beti pentsatzen dut errekonozimendu hori bi aldekoa dauka, ez? Alde batetik errekonozimendu individuala, ez? Biktimai errekonozimendua hainbat urte pasa ondoren, ez? Eta isiltasunen denboran gainditzeko, errekonozimendu individuala egin behar dugula. Baina hori ja gu bidaltzen dugu, haien errekonozimendua eta gero topaketa pribatuen horretan, hor ja errekonozimendua ja egiten dugu, ez? Egiten dugu, baina egia da, gero gizartea jakin behar da hori gertatu dela eta hori ezin da gertatu gehiago, ez? Eta hortarako errekonozimendu soziala egin behar dugula. Eta hau da, ez? Ekitaldi publiko hori zer lortu nahi dugu, batez ere erakundeak esatea eta gizartea baita ere esatea hori ezin izan da gehiago gertatu, ez? Tortura onartezina da, eta tratu txarra onartezina dira, eta hori ezin da berriz gortatu. Eta hortarako ekitaldi publikoa pentsatzen dugula baliagarria izan da. Aurreikusten dituzue ekitaldi publiko gehiago zentzu honetan? Printzipioz urtero, pentsatzen dugu urtero egitea, biktima berriekin urtero egitea bai. Memoria eta erreparazioarekin jarraitzeko erori monumentuaren inguruko pare bat galdera egingo dizkizut. Azaroan erabaki zen Araikina Marabillas Lamberto Memoria Zentro bihurtzea, proposamen hori luzatu zen, baina honek talde memorialisten haserrea piztu du, haiek eraisketaren aldekoak direlako. Ez dakit nola baloratzen duzun egoera? Ni beti esaten du, erorien monumentua Nafarroan dagoen erakin frankistarik lotsagarriena da. Eta ez da erresignifikatuta. Hemen eskuin talde politikoak esaten dute erresignifikatuta dagoela, nik ez dut uste hori, ez? Egia da, oraindik monumento frankista da.
Gero, nik ulertzen dut erakunde memorialistaren jarrera, ez? Gu asko lan egiten dugu, elkar lan egiten dugu erakundekin, eta genekin haien jarrera zer den. Baina egia da, akordioa, nahiz eta ez zen gure gustokoa, zirazki, baina egia da, lortu duten akordio horrekin gehiengo sozial eta politiko den gehiengoa, ez? Lortzea eta gutxienez zerbait eginen dugu Erorien monumentuarekin. Baina ulertzen dut erakunde memorialistaren jarrera eta egia da batzutan, politika batzutan da, politika reala, ez? Bihurtzea eta kasu horretan, zirazki utzi dugu pelos en la gatera asko, baina horre, lortu dute hiru alderdien konsensua sartzea gai horretan, ez? Memoria eta erreparazio alde batera utziko dugu, orain euskarari helduko diogu, eta alde batetik galdetu nahi nizuke lanpostu publikoetako lan eskaintzetan egiten den hizkuntza eskakizunaren inguruan. Izan ere 2024ko azaroan deialdi bakoitzean euskararen eta Europar Batasuneko beste lan hizkuntzen balorazioa kasuz kasu baloratuko zela onartu zen, baina honek polemika sortu zuen edo zer esana behintzat, euskara Nafarroan ofizialak ez diren beste hizkuntza batzuekin berdintzea leporatu zitzaiolako erabaki horri. Alde batetik ez dira berdindu. Beti ez da berdindu, ez da prozesu berbera, bai euskara, bai beste atzerriko hizkuntzarekin, ez? Prozesua. Nafarroko Kontseilua bera beti esan du, ezin dela berdindu, euskara eta atzerriko hizkuntzak, ez? Baina egia da, hori ere gazi gozo prozesua da, ez? Niretzat. Azkenean ni euskararen konseilare naizenez, eta niri beste dekretua gustatuko litzaiguke, ez? Guri beste dekretua, ez? Zergatik, hemen dekretu hau ere topatuta dago ere, ez? Azkenean euskara ezin da baloratu eremu ez euskaldunean, eta gero eremu mistoan lanpostu gehienak, baina ez osoetan, ez? Orduan, guri, ni talde politiko geroa baiko naiz, eta, talde garea bai beti esaten du, hori, ez da gure dekretua, eta ez da nire dekretua, baina egia da ere egoera kritikon ginen. 2019tik aurrera egoera kritiko ginen, euskara ez zen baloratzen, ez eremu mistoan eta ez eremu euskaldunean. Bakarrik eremu euskaldunean, ez, baloratzen zuen. Merezimen dekretua zer gainditzen da, hori, lanpostu horretan baloratu dezakegu, ez? Gustatuko litzaiguke hori baloratzea eremu ez euskaldunean baita ere, ez? Baina egia da egoera kritikoa gainditzen da, eta, gu hor pentsatzen dugu hobe dela gainditzea lanpostuan gehien eremuan, txiketa jartzea gure jarrera eta ez lortzea deuz, ez? Azkenik euskara hezkuntza arloan aipatzea gustatuko litzaidake, eta honen inguruan beste pare bat galdera. Alde batetik ezagutu berri dira, pasaden astean 2025-2026 urteko aurrematrikulazioko datuak, eta hor ikasleen ia 30%, 10-tik 3 D ereduan aurrematrikulatu dira, baina bestalde, 40%a G ereduan, eta beraz, euskararekin ez du inolako harremanik izango. Nola baloratzen dituzu ez zifra hauek? Beste gauza egin behar dugu, ez? Gu euskararen bigarren plan estrategikoaren zirriborroa jarri genuen ikertzea A eredua Nafarroa osoa ezabaltzea, ez? Gutxienez A eredua euskara asignatura bezala, ez? Ikasten dute ikasleak. Orain egia da, zu esaten duzun bezala, G eredua da gehiengoa, ez? Eta hor euskararik gabe dagoela, ez? Baina hor oztopoa jarri genuen, Partido Sozialistaren alderdia, eta, azkenean lortu genuen zerbait gauza, adibidez, orain Nafarroa osoan D ereduko
ikas daiteke, ez? Baina egia da hor muga bat dugula, ez? Gaur aurkeztu dugun ikerketa batean, Eusko Ikaskuntzarekin batera, eta hor agertzen da 73% persona nafarrak pentsatzen dutela hori importantea zela, ez? Orduan, pentsatzen dugula, gizartea horrela pentsatzen bada, politikoak ere lortu behar dugu pausu hori egitea, ez? Politikoek gizartea ematen ari den aurrera pausak ere eman alizatea. Bai, oraindik egia da, bai oztopoa da, egia da, orain Nafarro osoa bai A eredua, bai D ereduan ikas daiteke, baina egia da ere, gehienak oraindik euskararik gabe ikasten ari dela. Eta euskararen ezagutzan aurrera egitearen bide horretan, zonifikazioa desagertarazi, behintzat moldatzeko biderik badago, edo oraindik hori urruti dago? Nik uste dut entzuten baduzu parlamentuaren interbentzioa urrun gaude, ez? Baina, ni lehen aipatu dudan ikerketa horretan gizartea zabalagoa da eta nik uste dut aldatu behar dugula, ez? Talde politikoak entzun behar diete gizartei, ez? Azkenean, guretzat nibete esaten du, euskara bizikidetzaren balioa izan behar dela eta lurraldeko kohesioaren balorea izan behar dela, ez? Eta hori ere aldatu behar dugu diskursoak, ez? Batzutan euskara beti dago diskurso negatiboren kokatuta, ez? Diskriminazioa edo segregazioa eta zakizer, eta aldrebez, ez? Gu pentsatzen dugula euskarara bizikidetzaen balorea eta nafar bizikidetzaen balorea balore gisa bultzatu behar dugula. Elkarrizketa jarraitu halko genuke, baina gaurko hemen utziko dugu hizketaldia. Ana Oio, mila esker Hamaika telebistarekin elkartzeagatik. Mila esker zuei, benetan. Apirilaren 20an, Aberri egunean, Euskal Herria nazio bakezalea dela aldarrikatu du EH Bilduk Iruñean, askatasunaren nazioa gara izango da aurtengo manifestazioaren leloa. Datorren apirilaren 20an, milak abertzale bilduko dira Iruñean Aberri eguna ospatzeko, askatasunaren nazioa gara lelopean. Aldarrikapenerako eta aisialdirako eguna izanen dela azpimarratu dute EH Bildukoek. Manifestazioak hasiera emango dio egunari, ekitaldi politiko batekin amaituko dena. Egunean zehar, adintarteko ezberdinentzat ekimen ezberdinak egonen dira. Gazteluko plazan Izaki Gardenak, Belako eta Trikidantz taldeen kontzertuak egonen dira. Txikientzako ere eskaintza egonen da. Aberri eguna elkarrekin ospatzeko, eta EH Bilduk antolatutako aberri egunetan ohikoa izaten den bezala, bai aldarrikapenerako eta baita ere festarako eta aisialdirako tartea izango du eguneko egitarauak. Zentzu horretan, egunari hasiera emango diogu eguerdiko 12etan Golem zinemetatik abiatuko den manifestazio batekin, eta horren amaieran ekitaldi politikoa izango dugu. Eta ekitaldi politikoa amaituta izango da aisialdirako tartearen hasiera, eta bertan izango dugu adintarte guztientzako eskaintza berezitu bat. Adierazi dutenez, aurtengo Aberri eguna egoera politiko berezian ospatuko da. Egun honetan, badira bi gertakari oso presente izango ditugunak. Alde batetik, aurten 50 urte beteko direla Txiki eta Otaegi fusilatu zituztenetik. Txiki eta Otaegi fusilatu zituzten, gure herriaren askatasunaren alde borrokatzeagatik eta fasismoaren aurka borrokatzeagatik. Eta hain zuzen, 50 urte geroago guk, haien balioak eskuan hartuta, beteko ditugu Iruñako kaleak Aberri egun honetan apirilaren 20an. Eta horrekin batera, azken aldian hainbeste altxatzen ari diren militarismoaren eta gerraren aldeko ahotsoien aurrean, azpimarratuko dugu, gogora ekarriko dugu Euskal Herriak aukera izan zuenean, erreferendum batean, ezesko borobila eman ziola natori. Beraz, testuinguru horretan, EH Bilduko kideek Euskal Herri antiimperialista, antimilitarista, feminista eta euskaldunarekin duten konpromisoa berretxiko dute. Sestaoko Txirbilenea desalojatu zuen atzo poliziak.
13 urtez martxan egon ondoren atzo hustu zuen poliziak Txirbilenea kulturgunea. Txirbileneako kideek aurreikusi zuten desalojoa agertu zegoela, azken asteetan hainbat pertsona susmagarri ikusi baitzituzten inguruan. Martxoaren 18 ikusteko arriskuan zegoen jada, hilabeteko epea eman baitzieten espazioa uzteko. Azkenean, atzo goizean polizia bertaratu eta desalojoari ekin zion. Ertzaintzak goizeko 9:00 hasi zuen operazioa epaiaren agindua betez. Inguruko kaleak itxi eta eraikina ixteko eta hormatzeko lanak abiatu zituzten. Txirbilenea usteko prozesua Sestaoko udalak jarri zuen martxan, eraikinaren jabe legala baita. Udalaren arabera, eraikinaren egoera txarrak eta egin beharreko birgaitze lanek justifikatzen dute desalojoa. Txirbileneak 13 urteko ibilbidea egin du garai batean eskola izandako eraikinean. 2023ko urrian udalak segurtasun arrazoiengatik hustu nahi izan zuen, baina orduan ez zuen lortu. Desalojoaren aurka protesta egiteko mobilizazioa egin zuten arratsaldean, ehundaka herritarrek espekulazioaren kontra Txirbilenea aurrera lelopean. Lan gatazkei begira hezkuntza publikoko irakasleen grebaren 9. eguna izan da gaurkoa. Maite de Felipe, konta iguzu. 9. greba egunari ekin diote Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza publikoko irakasleek. 5 eguneko greba zikloko azkena da hau. Gasteizen bildu dira eta Eusko Jaurlaritzan emango diote amaiera mobilizazioari. Sindikatuak pozik agertu dira grebek izandako jarraipenekin, eta argi utzi nahi izan dute akordiorik lortu ezean greba gehiago iragarriko dituztela. Hezkuntza publikoko irakasleek 9. greba egunari amaiera eman diote. Asteazkenean manifestazio bateratua egin dute Gasteizen. Eusko Jaurlaritza negoziatu, hezkuntza publikoa defendatu lelopean abiatu dira Europa jauregitik. Eta Eusko Jaurlaritzan amaitu da mobilizazioa. Bertan, orain arte egon diren mobilizazioetan idatzitako eskakizunak entregatu dituzte. Bigarren fase honi bukaera ematen diogu, ikusten duzuenez irakasleon babes handiarekin. Hezkuntza sailak aukera desberdinak izan ditu gurekin eseritzeko, ez ditu aprobetxatu aukera horiek, beraz, espero dugu hemendik aurrera, edo hurrengo egunetan beraien deia edo beraien jakinarazpena jasotzea. Eta Komisiones Obreras sindikatuek asteazkeneko greba irakasleen 80% babestu dutela adierazi dute, eta orokorrean 5 eguneko greba ziklo honen balorazio positiboa egiten dutela. Greba dinamika eta mobilizazioen gaineko babesa mantentzen ari da denbora guzti honetan, inkluso gehikuntza bat izaten ari da babes maila hori, eta uste dugu hezkuntza sailari oso mezu argia helarazi diotela irakasleek azken greba egun hauetan. Hauek argi eta garbi adierazten diote hezkuntza sailari badela garaia irakasleen lan baldintzak hobetzeko. Badela garaia langileon irakasleon lan baldintzak hobetzeko, 15 urte da mazkigula lan hitzarmen berri gabe, iraungita dagoen hitzarmen bat da, eta langileon irakasleon lan baldintzak hobetzeak berak, zerbitzua bera hobetzea ekarriko duke. Dela eta lehenbailen edukiak mahai gainean jartzearen garrantzia azpimarratu dute. Zenbakiak gero eta hobeak ditugu. Horrek esan behar dio hezkuntza sailarik, jada, seri behar dela negoziatzera benetan, irakasleok behar ditugun aldarrikapenak mahai gainean jartzen. Eta gu benetan behar dugun eta nahi dugun akordioa sinatzeko ordua dela. Duenez, borondate irmoa du negoziatzeko, baina horretarako lasaitasuna ezinbestekoa dela. Hortaz, mobilizazioak amaitu arte itxarongo dutela. Irakasleek berriz argi adierazi dute hezkuntza sailak ez baditu euren eskakizunak onartzen greba deialdi gehiago iragarriko dituztela. Mobilizazioan zehar aldarrikapenak etengabeak izan dira, eta besteak beste, lan hitzarmen berriak irakasleen osasun fisiko eta mentala zaintzeko baldintzak, lan zama arintzeko neurriak, soldata hobeak, burokrazia gutxiago eta denbora gehiago ikasleentzako jaso behar dituela argi dute mobilizaziora bertaratutako langileek. Alde batetik, lan osasunen prebentzioaren neurriak eskatzen, erosalmena berreskuratzeko neurriak egoteko, burokratizazioarekin bukatzeko, gazte berritze planak eta bestelako aldarrikaperekin. Txarrena igualda da bilela zabaltzen asko soldata igoeran eta kontua edo lan gutxien bidar dela, baina hori ez da kontua, ez? Kontua gehiago da, soldatan eta inguruan igual 18 urte daroiela konbenioa berriztu barik, baina beste alde batetik, gabitzen eskatzen da hezkuntzan kalidade minimo bat emuteko
burokrazia lana ere gutxito zen, eta ordu asko ematen ditugu burokrazian, eta ez dugu benetan denbora edukitzen gure klaseak ondo prestatzeko eta kalitatezko hezkuntza bat emateko. Ezin dana onartu da, egotie 25 ikasle deko guzen moduen, tailer baten erramintza batzuk inaldien hain kristona berisek, eta azkenen ezin dugu dedikeu nahi dugun denpori horrek ikasle horreri formetako gure kasuen lanbide mundure sartzeko. Iritsi gara amaierara, badakizu euskarazko berri gehiagorako sartu hamaika.eu satarian edo kuxkuxatu gure sare sozialak ongitzan. Egunak eman zalitegia